Joan urtean apuntatu nintzen, eta ez nuen aukera izan, eta animatu naiz aurten ere apuntatzea, eta, zorionez tokatu nintzen. Sabiendo la cantidad de personas que se han llegado a apuntar, más de 600, ser elegido por segunda vez, la verdad es que es impresionante. Abestuko ditugun obrak izango dira Bibaldin Gloria, Sorozabalen Euskal Herria, eta, azkenik Carmen Operaren pieza bat. Ez dut izan musikarekin harreman handirik orain arte, eta niretzako hau da kriston aukera eta kriston esperientzia. Ahots teknika, letrak ikastea, prozesu guzti hori egitea ikasketa garaian izaten da superguai. Acompañado además de dos profesionales que te llevan, te acompañan de manera divertida, en la que también estás aprendiendo muchísimo. Ez dakit ez sinisten zelan, ez? Badakigu azkenean kantako dugula bai orkestakin eta bai azokoroakin, baina zaila egiten da hori imaginetie edo benetan sinisten.